Gernika Lumoko udalak merkataritza indartzeko plan berezia bi saiotan aurkeztuko du, apirilaren 3an bata eta bestea apirilaren 10ean. Gernika Lumoko udala azken 9 hilabetetan tokiko merkataritzaren egoera aztertzen izan da eta hain zuzen ere merkataritza handitu eta arrakastatsuago egiteko zer egin behar den aztertzen izan da. Azterketa honen ondorioak merkataritza indartzeko plan bereziaren bitartez aurkeztuko dira eta hain zuzen ere aurkezpena bi ataletan egingo da, bi saio desberdinetan, apirilaren 3an eta 10ean esan bezala. Elai aretoan ordubiak 4 gutxitan, lehenengo saioan Gernika Lumoko merkataritzaren egoerak duen diagnostikoa aurkeztuko da. Gaur egungo merkataritzaren egoeraren argazkia. Bigarrenean Gernika Lumoko merkataritzarentzako jarduera proposamenak azalduko dira. Merkataritzaren inguruko lehia hobetzeko hainbat jarduera proposatuz. Azterlanaren ondorioa gauzatzeko hurrengo teknikak erabili dira. Merkatariei egindako inkestak, talde dinamikak, bakarka egindako elkarrizketak zein Gernika Lumoko erosketak egiten dituzten hainbat pertsonei galdeketa. Prozesua luzea eta sakona izan da Gernika Lumoko udalaren hitzetan, bertan merkatariek eta herritarrek hartu dute parte. Azalpenak eman ostean 2 hilabeteko epe izango da ekarpenak egin eta interesa dutenek euren iritzia emateko.